Pentsioak lurralde bateko egitura ekonomikoan zati garrantzitsu badia, eta horregatik hauei erreparatzegunean informazio handia emategue. Orduan, pentsioak eta generoen arteko harremanak asko esan dakeguke, genero arrakalari buruz baitare. Orduan, pentsioa erreparatzekoan hauei mota eta kopuruak aztertzekoan ikus dezakegu hemen arrakala nabari bat, eta mota dagokionez izango litzateke batetik alargun pentsioan ehuneko handi bat, 90 inguru edo diala emakumeen jasotzen dutena, eta bestetik baita ere ikus daiteke desberdintasun bat, pentsio ez kontributiboak diala horiek batez ere emakumeen jasotzen dituztela. Hau zergaitik izan daiteke, hau da lan banaketa sexualan ondorio, jarduera tasa bajuagoak eta langabezia tasa altuagoak izan dituztelako emakumeak behaien ibilbidea erreparatzen badiogu, eta hau da zuzenean lotuta zaintza lanai. Gaur egun, ongizate estatuan gainbera garaian, gastu militarra igotzen nahi dian testu inguru honetan, ikusten egian nola zerbitzu publiko asko, izan osasungintza, hezkuntza, nola murrizketak aidean aplikatzen, privatizazioak aidean aplikatzen, eta pentsioen auzian ere berdina ikustezakeu, nola aidean pentsio pribatuen diskurtzuak etengabe ateatzen, bereziki gaztioi bombardeatzen horrelako diskurtzuekin. Hau da, gaur egun, esanez, zuk ez dakizu etorkizun baten pentsio publikoa talko esun kobratu. Orduan, etorri zaite, nik ingo izut pentsio pribatu plan bat, eta horrela etorkizuna ziurtatuta kasu. Gaur egun ikuste du nola sistema osoa aidean privatizatzen eta honek gure prekarietatea dakarren. Gure eskubideak negozio bilakatzea momentutekan, eta hau da gertatzen pentsioekin baita. Gaztiongan eragina daka, eta baita ere gizarte osoangan eta helduengan gehien bat. Horregatik garrantzitsua da Euskal Herrian erabaki berdan zerbait dela bermatzea, bai soldata minimoa eta bai pentsio minimoak, eta gure sistema nola pentsioa jaisten adian eta bajua dian eta soldatakin berdin gaztion eta pentsionisten prekarietatea aldia bultzatzen. Guri zarritan saltzaiguena edo gaztioi saltzen diguena bai da orduan da pentsio bajuo, guretzat orduan da obio dela. Pentsio altua alma daude gure dirutik jarrikoan pentsioak izango diala, eta hola pentsionisten aurka jartzeko eta guri zartzeko buruan pentsionista gure etxaia diala. Hola gizartia banatuz eta hola arrakala bat sortuz adintarte honetan. Zentzu hortan, pentsio pribatuak ez dira saldu naizki duen bezala hain seguruak, berme bat, baizik eta askotan, nola enpresa eta funts pribatuek espekulatzen duen guk geuk irabazitako diru horrekin, gure esfortzuakin lortutako horrekin, eta behaiek zehazten diguten zenbat kobratuko den, ze epetan, behaiek nahi duen tempusetan, eta baita ere esan dakoa, aterabide individual horrei kontra jarrita, pentsio publikoek precisamente eragiten duena da, gaur egun burrukatzen badeu gure lan baldintzen alde, soldata altuago batzun alde, gure bizi baldintzako betian alde, horrek ere eragingo dula pentsio publikoak behaiek hobiak, kalitatezkoagoak eta altuagoak izatia. Baina esan bezala, bilatzen nahi diana da, krisi garai honetan, enfrentamentu hori. Hau da, salduz pentsiodunak privilegiatu batzu diala, haidenak aprobetxatzen gaztien egoera prekarioaz, eta hor talka bat sortuz gaztien eta pentsiodunen artean. Honen aurrean, garrantzitsu eruditzegu aipatzea Euskal Herriko pentsionisten mugimenduan aldarri eta borrokak, eta aitortzia nola lortu duten agenda politikoan erdigunera ekartzia gai hauek. Azken astetan baitare Jaurlaritzan eskatu duten aipagarria litzateke, alde batetikan SMI-a parekatzeko osagarri baten eskaera, eta bestetikan baita ere emakumeak pertsona bakarreko unitate ekonomiko gisa aitortzia edo. Gaztetatik, ere bai saltzaiguena da, gaztetatik hasi bergala pentsio pribatuak ordaintzen gure etorkizun hobe bat, etorkizun hobe bat izateko eta etorkizun duin bat baldintza duinetan izateko, eta hola bilakatu duen negozio eta hola pribatu izatute dana gehien bat gaztioi guri hau dana azaltzen. Horretaz gain bai iruditzen zaitela ezinbestekoa eta garrantzitsua
herri guzti bat mobilizatu behar dela, gaztioke bai gehala afektatuak pentsioekin, pentsioen egoera honetan eta pentsionistak itaituen mobilizazio eta manifestazio eta kontzentrazio eta gure parte izan bergeala, gukai parte hartu berdeula eta gure bertan egon berdara eta gukai ahotsa altxatu berdeula gure eskubideen alde.